Ikerlan ikerketa zentru bat da, ikerketa teknologikoko zentru bat, Mondragon Korporazioko partaidea gare, eta 1974an sortu zen. Mondragon taldeko kooperatiba ezberdinek indarrak batu zabien, Ikerlan sortzeko, eta helburu garbi batekin, azkenean ikusten zabien teknologia propio bat eukitzearen beharra, ez? Orduan, juntau ziren enpresa erabiltzaileak, unibertsitateekin batera, Mondragoneko unibertsitatea, eta Laboral Kutxan laguntzarekin, eta sortu zen, gaur egun dan Ikerlan. Nik uste dut, Ikerlan diseinatu zabien pertsonek oso lan ona egin zabiela, ez? Ondo pentsau zabien, nolabaiteko azterketa bat egin zaien Europan, eta diseinatu zaien zentru bat, gaur egun gauzen edifizio hau sortu zen isa orain dela 50 urte, hasieran 10 bat pertsona hasi ziren, orain 360 gare, eta lerro teknologikoak ez dira aldatu hainbeste. Ja horrezkero ikusi zabien, elektronikan garrantzia, mekanika, antolaketa, ez? Nolabaiteko oinarrizko teknologiak, oinarrizko ingenieritzekin erlazionatutako teknologia horren gaitik egin zabien apostua, Ikerlan, digitalizazio munduan bete-betean sartutagaz, teknologia horren garapen eta eboluzio natural baten ondorioz. Gu bi munduen artean kokatutagaz, azkenien unibertsitateekin kolaboratzen dugu, teknologia garatzeko, ezagupenak garatzeko eta pertsona formatzeko, eta gero, eta hori gutxi gorabehera gure aktibitatean 50% da, eta beste 50% da enpresekin, garatu dugun teknologiak transferitzea. Enpresekin harreman oso oso estua daukagu eta kolaboratzen dugu euren erronka teknologiko nagusitan. Gu daukagu lehenengo eta behin misio kooperatiba gare, lurraldean errotutagaz, sustarrak hemen daukagu eta gure misioa da, gure inguruan balioa erantzitea eta gizartean, bultzada bat emotea teknologien bidez, ez? Orduan, gure 85% fakturazio aktibitatea, Euskadi mailan egiten dugu, 15% bakarrik egiten dugu Euskaditik kanpo, ez? Eta azkenean gure misioakin bat datoz, azkenean da bertako enpresei lagundu, konpetitiboak izaten eta mundu mailan, konpetitu daixien. Daukagu harremanak, bai proiektu europarren bidez, bai gure doktoranduak, gutxi gora behera 40 doktorandu daukagu momentu hontan Ikerlanen doktorautza egiten, eta bereak egiten dituzte estantziak atzerriko unibertsitateetan. Orduan, kolaboratzen dugu teknologia garatzeko munduko unibertsitate eta zentru desberdinekin, 80tik gora, inguruko pertsonak, euskaldunak, euskal herritarrak esango nauke, batzuk euskal hiztunak, neurri handi baten, 70% inguruk euskara ulertzen daue eta berba egiten daue. Egia da, erakartzeko, talentua erakartzeko zailtasunak dauzen momentu honetan, gehien behin ingenieroak, ikerlariak, espezialistak, gure kaptazio eremua zabaltzen gabe, eta gero eta gehiago, Euskal Herritik kanpo datoz pertsona. Ikerlanen errealitate linguistikoa nik esparru desberdinetan, azalduko nauke. Lehenengo erakunde mailan, guztiz erakundetuta dago euskara, elebidunak gare, gure aktibitate ofizial guztietan, kanpora begira, barrura begira, ondo araututako zerak, ez, prozedurak daukogu. Bigarrena izango litzake, pertsonen erabilera informala esango nauke, eta hor danetatik daukogu, daukogu inguru edo arlo batzuk euskara gehiago erabiltzen dena, eta beste batzuk gutxiago, ez? Orokorrean nik esango nuke euskara asko entzuten dela Ikerlanen. Eta azkena da lan eremua, ez? Baina proiektuak zelan egiten ditugun. Eta hor euskeraren erabilpena oso oso baxua da. Nik uste dut gehiago dela barrera mental bat, barrera fisiko bat baino, ez? Gero seguramente eukiko, Euskadiko Unibertsitatetik urteten dien unibertsitarien artean euskara maila, ezagupen mailarik altuena inoiz eduki dena, ez? Karrerak be euskaraz die asko, ez? Baina gero salto bat dago eta txertatzen die enpresatan eta beste errealitate baten sartzen die, eta poliki-poliki, errealitate horretan, kultura horretan sartzen die, ez? Eta ez dago lortzen horrek aldatzea. Ez da ezer besta, nik ez dut uste gizartean gertatzen ez dana, ez? Gizartean beran ezagupen maila altua daukagu, inoiz baino altuagoa, edo behintzat azkeneko urtetan eduki duguna, baina hor erronka erabilpena da, ez? Eta enpresetan berdina gertatzen da. Eta erabilpenaren erronka gure buruetan dago, ez? Bihotzetan nik uste gauza batzu daukagula, eta buruan igual beste gauza batzuk. Nik uste dut, Indeus moduko iniziatibak, baliogarriak direla, ez? Azken finean, gu enpresa desberdina juntetia eta ikustia, nolabaiteko problematika berdinean, errealitate ezberdina daukagula eta iniziatiba desberdinak eta ideiak hartzea, konpartitzea, ez? Nik uste dut horrek daukola balio handiena, ez? Ikustea, bueno, ba, ibilbide honetan ez gauzela bakarrik eta herri mailan, Euskadi mailan badauzela beste enpresa batzuk be bai, erronka eta borondate berdina daukienak. Euskara zerbait erabilgarria izan behar da etorkizuna aukiteko. Ez baldin badauko erabilpenik, bakarrik balio emozional baldin badauko, zailtasunak eduki behar dau gero eta gehiago etorkizunean, ez? Bueno, nik sinisten dut erabilgarritasun badaukola, ez? Eta nik uste dut Ikerlanen nahiko konpartitu daukagula. Bi balio nik uste dut argi eta garbi. Alde batetik, Ikerlanek gure nortasun euskaldunakin, gure apostuakin, euskararen inguruan, gure daubizen, euskaraz lan egitea gure dabien pertsonendako, leku oso apropos bat. Zergatik ez, argumento bat izan, euskaraz ikasi dabien pertsonak unibertsitatean, euren ibilbide profesionalean be bai, euskaraz lan egiten jarraitzeko, ez? Eta euskaran, baldintza hori gertatzeko baldintzak, emoteko lanienga. Bigarrena, enpresa munduan, enpresa multinazional guztiek daukie erronka bat, enpresa txikiek, handiek, dala, langileen, pertsonen binkulazioa, ez? Nolabait, pertsonak egon daitezela binkulauta, konprometituta, motibauta, binkulazio horretarako erraminta ezberdina da. Kooperatibismoa bat izan leike, euskara beste bat izan leike, eta guk hori ikusten dugu, izan leike binkulazio, modu bat pertsona eta enpresaren artean, ez? Orduan, bueno, guk hortan sinisten dugu, ez? Eta, bueno, euskeraren apustua Ikerlanen aldetik ez da bakarrik emozionala, baizik eta gure dugu eta uste dugu praktikoa dela be bai, ez? Balio bat eman behar dutzu Ikerlanei.